Irakaskuntzako langileak beste behin kalera atera dira, ELA-LAB eta Stila sindikatuak deituta. Eusko Jaurlaritzak 2013rako aurkeztutako aurrekontuak murrizketen bidean sakontzen dutela salatu dute. Irakaskuntzari dagokion partidan 2012koekin alderatuta 9% murrizketa egongo da. Azkeneko 4 urtetan 210 milioiko murrizketa emango da hezkuntzan, aurten bakarrik 205 murrizketa da. Horrek suposatzen du hezkuntzarako eraso basati bat, eragina dauka bai hezkuntzaren kalitatean, bai lan baldintzetan. Hezkuntzaren kalitateari dagokionez irakatz ordu pilo bat galdu dira aurten, 100 irakatz ordu. Umeak bilatu egiten ari dira eskolatan eta irakatz materiala ere galdu egin da. Aldi berean, langilei soldata jaitsi egin zaie, langile asko lanik gabe geratu dira aurten, gaixotzeko eskubidea ere mugatu egin da. Eusko Jaurlaritzak segurtasun juridikoaren izenean, Espainiatik inposatzen den oinarrizko legedia onartzeko asmoa erakitzu duela adierazi dute. Irakaskuntzaren kasuan, Auzitegi Konstituzionalak irakatz orduen eta gelako ume kopuruari buruzko epaiaren zain daude. Estatuko gobernuari arrazoi emango balio, Eusko Jaurlaritzak duen posizioa ikusirik, hemen murrizketa horiek ere aplikatu egingo ziren. Ondorioz, irakaskuntzan milaka lanpostu galdu egingo ziren. Eta hezkuntzaren kalitatea izugarri okertuko zela adierazi dute. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzak bere kabuz beste hainbat murrizketa aplikatu dituela salatu dute. Irakasle bat gaixotu ezkero, edo zein lizentzia edo hartu ezkero, etapa ezberdinetan, adibidez, bigarren hezkuntzan 6. egunera arte ez da ordezkatzen pertsona hori. Zer suposatzen du horrek? 6 egunetan, 5 egunetan ikasleak irakaslerik gabe daudela. 6 egunetan ikastetxeak dituen baliabideekin bete behar direla horiek. Lomce legearen inguruan argi erakutsi dute lege hori herritarron iritzien kontra garatzen ari dela. Lomceren kontra gaudela, ez degula onartuko eta bertako Jaurlaritzari exigitzen jogula ez aplikatzeko. Hemen inolako inposatutako legerik eta jarrera irmoa defendatu dezatela. Neurri berean, Nafarroan ere gauza bera exigitzen jogu Nafar gobernuari, baina jarrera garbiak izan daitezela alde horretatik. Egoera horrela izan da, datorren hilaren 19an ikastetxe guztietan ekimen edo mobilizazioak egiteko deia luzatu dute.